gai izan behar dugu ba gizarteri ezkentzeko larrialdetako tresna erabalgarri, eraginkorra eta kalitatezkoa eta funtsean bueno ba geroz eta harreta eta babez hobegoak ezkentzea da e, gure xedea, gure helburua e, eta hortarako ba esan bezala ezinbestekoa da e, egun egiten ari garen bezala ondo hartzertzea non gauden eta e, nora joan nahi dugun.